esanen dute, hau poesia ez dela. Baina nik esanen diet, poesia maiu bat dela. Zer litzateke orain aresti? Pentsatzea ze azkure. Bai, baina zuk zertarako nahi dizu harri eta errekopiatu. Ba, Gabriele likuan topatziku! Lehenengo lezioa. Ez fiatu ezautzen ez dituzun liburu zain friki ez. Ni ardi beltza naiz. Poeta madarikatua. Ardi beltz izatea dut esan beharra, apartheidak jotako lapurtar naparra. Baina zertako? Poeta mailua izateko 9. lezio ez idatzi. Ez jarraitu inoren leziorik. Eta horrela, inoiz, inola, inon, ez zara isildu.